Mugazgaindiko lankidetzak baina, Mugazgaindiko herritarren egunerokotasuna ere agerian uzten du. Bidasoa ibaiaren alde batean bizi eta lan egiten dutenena esaterako, burokrazian, etxe bizitzaren gaian, garraioan edota zergetan. Izan ere, iparraldera lan egitera datozen Gipuzkoarren kopurua esaterako, geroz eta txikiagoa da zergen desoreka dela eta. Gizarte kostuak handiagoak dira Frantzian, gutxi gora bera 20%, eta Euskadin eta Nafarroan gutxi gora bera 7%an gaude, beraz, izugarrizko diferentzia dago. Gero, zer gehi dagokionez, IRPF-a edo errenten gaineko presio fiskala nahiko handiago da Gipuzkoan eta Nafarroan Frantzian baino. Beraz, alde horretatik esan dezakegu, Gipuzkoan edo Nafarroan bizi eta iparraldean lan egiten duen pertsona baten soldata garbia txikiagoa izango dela lurralde berean bizi eta lan egiten duen pertsona batena baino. Horrelaxe, kontatu digu, Astigarragan bizi eta Biarritzen lan egiten duen arkitektu honek. Lapurdin lan egin eta bizi den batek ordaintzen du. Puska handi bat gizarte segurantzan eta soldata brutotik zuzenean kenduta dagoena eta parte txiki bat gero zergetan. Gainera defiskalizazioak eta daude eta hor, asko murrizten da. Eta adibidez, guk egiten ditugun kilometroekin kasi ez genuke zerga hori ordainduko. Aldiz hegoaldean gertatzen dena da Gipuzkoan. Ordaintzen dela puska txiki bat segurizio sozialarena eta puska oso handi bat zergan zuzenean ogasunari. Guk ordaintzen duguna da puska handia Frantzian eta puska handia Gipuzkoan. Beraz, penalizatuta gaude ze gainera prestazio batzuk bikoiztu egiten dira. Frantzian gizarte segurantzari ordaintzen dizkiogun prestazio batzuk gero Gipuzkoan zergen bidez ordaintzen ditugu. 13 urte daramatza lanean Lapurdin eta limbo batean galdua sentitu izan da hainbatetan, egunerokotasunean eragiten dizkioten 11 gertakarirekin. Amatasun baja esaterako, 10 astekoa da iparraldean, baina aurrak ezin du haurtzaindegira joan hegoaldean 16 aste izan arte, eta antzeko hainbat adibide kontatu dizkegu. Zergak ordaintzeko orduan askotan asesoria bat ordaindu behar dugu, ez dakigulako nola deklaratu behar diren gauza guzti horiek, medikura goazenean paper batekin joan behar gera, eta aurreskolan aurrak matrikulatzerako orduan, segure sozialari bida laboral eskatzerako orduan arazoak, ez delako paper eta formulario berdina, puntuak ez dizkigute berdin kontatzen. Kontrako bidea hartzen duten langileak ordea askoz gehiago dira, alegia iparraldean bizi eta hegoaldean lan egiten dutenak, onura fiskalez baliatuta esaterako. Gure mugan 4.000 langile inguru ditugu. Fluxuaren 83% gutxi gora bera, iparraldetik hegoaldera dijoazen langileak dira. Mugazgaindiko langileetan batez ere zerbitzu sektorea da nagusi, eta eraikuntza geroz eta gehiago, hegoaldetik iparraldera doazen langileetan batez ere. Bataz beste ezberdintasuna 18% eta 20 artekoa izan daiteke soldataren arabera. 40.000 euro gordineko adibide honetan esaterako, garbi ikus daiteke 4 aldagaien arteko ezberdintasuna. Iparraldean lan egin eta bizi direnek, gutxi gora bera, Gipuzkoan lan egin eta bizi direnek adina ordaintzen dute soldata berarekin. Ezberdintasuna 1.000 euro ingurukoa denarren. Gipuzkoan lan egiten eta iparraldean bizi direnen kasua ordea onuragarriena da fiskalitatearen aldetik, irabazien gaineko zerga gutxi eta gizarte segurantzako tasa txikia ordaintzen dutelako beste kasuekin alderatuta. Eta berriz iparraldean lanekin eta Gipuzkoan bizi direnak dira kaltetuenen. Bi aldeetan zerga tasa altuena ordaintzen dutelako, 130 inguru beraz, eta ezberdintasuna muturreko bi aldeen artean. Urtean 7.000 eurora iritsi daiteke. Gutxienez urtean ia 4.000 euro gehiagokiko nituzke nire poltsikoan. Diferentzia horrekin iaia ordaintzen dut bai garraioan eta soldatan zergetan aurrezten dudanarekin ordaintzen dut iaia hemengo alokairu bat. Eta hori izan da nire erabakiaren arrazoi nagusia azkenean ekonomikoa. Aitorrek egoera ikusita bizilekuz aldatzea baino ez du beste aukerarik ikusi, eta Irundik Baionara leku aldatu da. Irunen bizi nintzen una etorri aurretik eta gure lankide bat Hendaian bizi da. Soldata berdinarekin hilabetean 400-500 euro arteko ezberdintasuna zegoen, Hendaian bizi edo Irunen bizi. Iaia etxeko lehiotik elkar ikusi gaitezke eta berak kenkariak aintzat hartu gabe 400 eta 500 euro arteko diferentzia zegoen bion artean lan berdinagatik soldata berdinarekin. Fiskalitatea estatuen eskumena da eta aldebiko hitzarmenak daude, kasu honetan Frantziaren eta Espainiaren artean. 1985ean sinatu zuten azkena, zergapetze bikoitza saiesteko hitzarmena eta horrek arautzen du Mugazgaindiko langile bat norden fiskalitateari dagokionez. Oinarritzat, 1962ko Mugazgaindiko herrien zerrenda du hitzarmenak eta erabatza arkituta dagoela uste dute.
Mugaz gaindiko langileen betebeharrak, eskubideak, tramiteak edota galderak argitzeko egiten dute lan euroeskualdean. Eta enpleguarekin lotutako erakundeekin ere elkarlanean ari dira aholkularitza eskainiz. Zergez gain, xedea, garraioa ere, hobetzea dela diote. Enpleguari buruzko azterlana egin genuenean, konkretuki garraioa bigarren problematika bezala sartu zen mugaz gaindiko langileentzat. Beraz, pisu nahiko handia dauka, fiskalitatearen ondoren beti lehenengo oztopoa beti izan zen fiskalitatea. Egoera honetan, Gipuzkoak biztanleak galtzen dituela ohartarazten dute eta egungo formulak egokitzea eskatzen dute egoera honetan dauden langileek. Zergatik ez, Frantzia eta Espainiaren arteko akordio bat Gipuzkoa barne hartuko lukeela, ze azken finean, ogasuna Gipuzkoaren esku dago. Ez du zentzurik gaur egun Europaz hitz egitea, Europan dugun euroeskualde honetaz hitz egitea, eta gero aldi berean ez nolabaiteko harmonizazio edo bien artean dauzkagun ezberdintasun horiek leuntzea. Nik ez nuen nahi zergarik ez ordaindu. Nik zergak ordaindu nahi ditut, ulertzen dudalako gizarte batek funtzionatzeko zergaik ordaindu behar dituela. Baina nik ordaindu nahi dut dagokidana, ez dagokidanaren bikoitza. Eta zoritxarrez guk, gure kasuan ordaintzen genuen dagokigunaren bikoitza. Eta aldeiz bestaldera, egia da, batzuek ordaintzen dutela, Lapurdin bizi eta Gipuzkoan lan egiten dutenek, dagokiena baina askoz gutxiago. Eta hori ere ez da bidezkoa, nik uste dut denek ordaindu behar dugula, dagokiguna hori bai da gizarte batek funtzionatzeko daukan formula egokiena. Muga administratiboek oraindik ere oztopo handiak eragiten dituzte egunerokotasunean Euskal Herrian lan eta bizi, hego zein ipar, xede duten herritarrentzat.